Txirrita zaleak egunon, erritiki untan maiz erraiten da, badela eskultura eskola bat. Ba egia da, 50 hamarkadan, Txilida, Bazterretxea eta Oteizak bide bat markatu zutela. Iker Balie eta Titio Agirre. Haien oinordekoak ote diren hori guztia ikusiko dugu egunko saioan. Hasteko, hemen gira, Senpereko herrian, nun Titiok lan egiten duen bihar, joanen gira, Hernani alderat, Iker Balieren ikusterat. Yep, egunon. Untxa, Titio. Bai, ongi. Erran daitekea, hemengo historia, zure ibilbidea, zizelkarik isa, hemen hasi zela. Pieza berezi batetik. Bai, nire Andrearen eta familiaren aldetik, etxe zahar berritu ginuen. Lauen urte pasa dituen etxe bat da. Eta badira edo baziren zur batzu, bazterrerat utzia nituenak, eta etxea bukatuta beranduago atera dut, eta bat garbitu, eta oartu izigarri edera zela, eta beste bat garbitu, eta hola hasi zait, zizelkatze hori, jarduera hori. Hor, pasada enetako emozionalki deklik bat bezala, nun oartu nahi zen, zurak bazuela, edertasun bat. Enei bidea da, baina bat urte pasaditut ondotik, materia unki gabe. Magazten, ehundaka magazki. Eta nahiko magazki nuelarik, orduan pasa naiz materietara. Berriz ere etorri naiz, gauzen lotzen. Zizelketa hori behingo dut aitzez. Bestea alabastroz, bestea aluminioz. Eta hola jo naiz emeki gero materien ikertzen. Autodidakta omen da Titio Agirre, baina finean hainitz eskola egintu. Biziarena eta 10 urtetako gogoaldiarena deus sortu aintzin. Emaztearen osaba maisturiaren eskola ere bai. Ondoren, sentikortasuna, emankortasuna, humiltasuna. Materiekin bestelako hizketa bat sortzen da, eta gehienean izan zurak, izan agiak, izan altzairuak edo beste, arek du manatzen, gero, zer dizun egiten uzten, bide guzi hori. Nun da muga hor, da bakoitzaren ganden muga, ez da inundik ere leho zehatz eta bakar bat, baizik eta zonalde bat zeinetan bakoitzak jakingo duen edo ustez atxematen alduen nun duen bere muga. Euskaraz, badira bi hitz, frantsesez le bois erraiteko. Nik erabiltzen dutana da zura zizelkataren zat. Egurra, errain diogu, sutarako, ekaia, adibidez. Atik zura da jadanik gizonaren eskuak landutako ekaia. Zizelkatzea sakon-sakoneko esperientzi bat da. Jana idu sartzen zira bagnean, materiaren bagnean. Baina aldi berean da ekaien arima bagneratzea. Zure egiten duzu, zure egiten duzu. Eta hori lortu duzularik, nire kasuan hasteko, orduan pentsu dut sakona den une horretan naizela. Eta hor dira emozio guziak gorderik, edo forma, jadanik existitzen diren forma guziak ere
dira toki horretan. Eta gertatzen da batzutan, zurak edo beste kaiak gaina hartzea eta eramaten zaituela, zuk berdin pentsatu ez zenuen toki batetarat? Bistan dena. Zurak erakusten dizu nundik jo behar duzu. Baduzu astapeneko intentzioa. Baina gero berak erakusten dizu zaina nunduen, nundituen auskuneak, nundituen indarguneak, eta hortara egokitzen da, aria segituz. Eta azkenan nahi nizun zerbait erakutsi baita. Dezu. Hau da, Euskal Eskultura Eskola, hau Pentsu dut, naturalki dira horiek, pirita, de fer deitzen dira. Forma guziak jadanik naturan dira, hau ikustearekin bera ulertzen duzu, ez dugula deus guti asmatzen, ahokaren bagnean dira. Horrenik ikusten dut museo bat. Saka, hemendik sartu, eta Bilboko Guggenheimekin konektatzen baldin badugu, iparraldean behar duen arte garaikidek behar duen museoa. Emankizunean, bertze zizelkari gazte bat errekontratuko dugu, Ikerbalie, ezagutzen duzuna. Bai, asko gustatzen zait Ikerren lana ere. Ezberdina da, baina oso zizelkari handia da, oire bai. Bikai. Piker. Apa, gaixo. Zer moduz? Ongi, eta zu? Ondo. Aixa atxeman dut. Ongi. Bai, ongi. Mil esker eta gure ekipa hemen eta onarturik, ari zira beste pieza bat egiten. Bai, saiatzen behintzat aber ea piezaren bat ateratzen den, itxasoaren inguruko pieza horiek. Bai, horrekin. Hau azkenean izanen da mulaz deitzen dira. Bai, jonbartzara pixkanak azizekatzen, ikusten dituzu erramentatzen diren, eskuz eginak, ez dago besterik. Hau bera, gero pixka bat geratuko gitzateke honen antzeko jonbartzara pixkate gustutzen, forma ematen, zizekatzen, eta gero, euki behar du tamaina egokia, zeke osuarekin gantzen da. Zuk fundizioa ematen dezunean, betetzen dute zeramika refraktario batekin, orduan dena bilduta geratzen da, eta orduan egiten dizkiote zuloak bezala. Deitzen diana txupon eserderaz, eta gero, hortikan sartzen dute likidoa, brontzea, urtuta, eta hau, urtu egiten da, desagertu egiten da, eta honek zuen, eta honen leku hartzen du. Eta gero, haiek bilakatzen dira. Eta gero bilakatzen dira, brontzesko pieza hauetan. Ados. Egon gira zure lagun batekin, hau da, Titio Agerrekin, biak zizerkariak, baita ere margolariak, eta autodidaktak. Hau da, okerrez banago. Batuzue, iterik edo elkarrantza ere. Bateka, aldebegekotasun horiek, adibidez, baditugu. Gortu nahi dezunan arabera, egiten prestatzen dituzu bai aurre bozetoak edo bozeto horiek, eta beste batzuetan zuzenean sartzen naiz, ez? Kuadroak berak komunikazio bat sortzen du eta hartu eman horrek azkenean eramaten zaitu adostera, ez? Kuadroarekin nola joango den.
Alderantziz, bozetua daukazunean, dena askozek markatuagoa da. Baina batzutan, askatzen zira ere, bozetotikan? Hoize, eskaskatzen behar da. Ez bagia eskatzen ustez gaudela hemen... Eta nik ustez hori da gabarrero pokitena, ez? Hemen adibidez, asko ikasi dut, hemen negekin banatzen duen, badago pertsona bat, hemen nege tailerren negekin banatzen duena, edo nik begarekin, eta adibidez, begak kasu askotan asko irakutsi dit, hori, ez? Askatu egin behar dela, peio gehiago, bai. Ezagutu zintudanean, lehen aldia izan zen Xuberu aldean, Mendikotako herrian, eta han elkartu zineten, eta Pascal de Gilbert andereak bultzatu zuen mugimendu guzti hori. Nahi nuke hain zuzen ere, nolabaiteko mendealditxo bat egin, Pascaleri? Ze ongi? Bai, nahi nuen hori. Bai, pokitza izanen da. Il se passe toujours des choses, souvent improvisées, mais avec une base de solidarité, de liberté d'expression totale des artistes. Voilà, en fait, ce que nous voulons faire, c'est présenter tout ce qui est création en Pays Basque Nord et Sud et servir avant tout de pont entre les artistes du Iparralde et Hegoalde, et servir de pont entre les artistes et leur public. Izan da, gure artean nolabait ezagutaraztea hain gertu bizi garenak eta ekarren berri ez geneukanak, eta izan da oso bitxia. Jakin nahi nuke, Natali, eta eskertzen zaitut, hemen ongi etorria emanik, zer gaitik Ilargi Urdina deitu galeriak hautatu duen Titio? Outre la grande qualité plastique de ces sculptures, j'ai trouvé qu'il y avait beaucoup de poésie dans son travail, notamment dans la façon qu'il a de révéler la matière et de nous offrir ce qu'il a compris, ce qu'il a cherché dans la matière. Et puis la façon dont il exprime ses émotions m'a beaucoup touchée. Sa sculpture me fait un petit peu penser au haïku japonais, quelque chose de très court et de très efficace et qui est immédiat en fait. Hitz bat ere, zera galeriaz, Ilargi Urdina jadanik mundu poetiko bat adiazten du. J'aimerais que la galerie Ilargi Urdina soit un lieu artistique où les différents acteurs de l'art et de l'artisanat d'art sur le territoire basque puissent trouver un lieu d'accueil pour exposer, pour échanger, pour s'enrichir mutuellement. Eta orduan, beharrezkoa da ere, aipatu duzun bezala, obrarentzat bertze bizi bat ere bai? Bai, naiz momentu batean nire burua borxatu behar izan dudan. Baina bestearen gana joiteko beharra edo zen gizaz sentitu dut. Erran abeitu urteak pasa ditut zizelkatzen eta deus erakutsi gabe. Gero garaia etorri zait, erakutsi nahia eta beraz partekatu nahia. Eta partekatze horretan, biztan dena, publikoaren begiradak, sentipenak, zer percepzio duen, ze irudimen sortzen aldutan, baina nire profesional munduan den jendeak, zer irizten duen ene lanaz, uste dut denak importantak diren. Haitzondo nintzeneko oroimenean, zainetan barrunan eraman, bizia oraindik ere, xuxurlatari da zurra izenetik. Kaixo! Kompainia, eskat galdu naiz, baina azkenian atxeman dut. Ongi? Talieratik eta ona, zer modu zion, ondo? Bai. Mi esker eta, ondo, bai. Orduan, hemen mundua berriz egiten?
Bai, hemen elkartzen geha, noiz behinka, eta hemen... Berriketan pixkat Oida. haitzeko, Oida. Gauza honditin espegoan, Gauza obra berriak ere inditu, eta, bueno, aparte dauzkanak lehenagotikan, eta, bueno. Zera, noski eskultorea dela, pintorea ere bai, baina zuzaren ere marrazki ilustratzaileak, zure burua ezagutzen duzu ere bere lanean, eta azkenian badira zubiak edo... Bai, beti gustatu zait beste, nola esan duke, beste gauzak ere bai, ez? Arzen nahi dut pintura edo eskultura egitea, igual beste maila batian, baina bideoa ere bai, eta holako gauzak. Orduan, hone egiten dituen gauza horiek ere, pues, gustatzen zait baten batek airalda hola hain arriskatzen hain beste, ez? Hola pixka gauza hondik egiten eta material horiek erabiltzen, ez? Osea, asko gustatzen zait oso ausarta. Ni posekaso gauza txikiagoak ibiltzen naiz, ekonomikoagoa dira, eta gero jasotzeko ere toki gutxiago behar dut. Honek behar du ja garaje oso bat, hemen bestela ezingo luke bere obra ondo zaindu, ez? Atzo hori ez, estudioa junitzen eta pixkat ikusi nuen bere estudioan zauzkan materialak, tresnak, eta hori pixkat gauean atxunitzen marrazten ez. Pixkatan zauzkan trastea, maia, siloia, kafetera, estudioa. Bueno, hemen ja, pixkat imaginatzen ditzen, etorriko zinatela zue gaur, eta hemen zuen kamarakin, eta hemen Iker bere obra erakusten, azken obra hori bere erraiakin. Niretzako gustazo bat zen, pixka bat imitatzea bere erraioiek, ez? Hemen dago ilustrazioa, baina aldi berean dago ere, zaitzango dizu, sensazio hori ez, pinturarena, ez? Osea, ja, sartzen zea hor, beste... Baina, klaro, da grafikoki egina, ez du, esan nahi dut, ez da... Hau egiten duen bezala, ja da, hartu 3 metro hor, eta, venga, nundi jun, bai, oso impresionantea da. Bidai poetiko guzti haiek buruz, gogoan dut ere, garaian haizea taldearentzat egin zenuen eta ilustrazioa. Ez da bat ere zahartu zen, jadanik oso harina, oso ederra. Aereoa zen, ez? Orduan ere, eta kanta ere folk estiloa. Eta nik uste oso aereoa zela instrumentala batzutan, beste batzutan Txomin Artolan eta Maiaren kanta oso aereoa, oso goxua, oso intimitatea, xamurra ere bai. Batxi, plazer dut hemen aterpeturik zurekin eta noski Ikerrekin gure ibilbidetxoa segitzea. Zaitugu argazkilari Doni Bandarra, ze kartzen dizu ere bai bere arteak? Artea da, nire hainiz gauza ekartzen nau. Pentsatzen dut argazkilari guziak behar dugula arte ederrak ikasi. Horiek eta Ikerrekin eta ikasten dutana da bere ikusmoldea, hori nau launtzen. Eta bere lanak ez dira lotua errealitateari, urruntzen aldira, eta horrek launtzen zaitut, beste ikusmolde bat atzemaiten. Uste dut, grabatu dituzien lanetan edo eskulturak, edo margoak, agiri da nik maite dutan Ikerren lana. Denbora berean txekatzen du zait xuxen, bakea, formetan, eta barnean ere
usten du bere bortizkeria ateatzen, eta bada kompromiso bat hor, estetikoki eta barnean duena. Badu lotura bat naturari puskat organikoa, eta alde, hori uste dut untsa erabiltzen duela, eta nik maite dut eta launtzen nau. Erraiten zenuen, behako hori begirada, patxi den artistaren begiradak ere, zerbait ekartzen dizula. Itzagan aldetikan, ze begaiek itzaga gantzen dute, edo gantzen ohituta daude guk baino gehiago, eta orduan bai ikusten da, beste ikuspuntu hori, ez? Eta oso aberasgarria da guretzat, edo neretzat nire kasuan. Hor ikusten dugu hori fin-fina iduridu dantela, eta pausatzean argitu zola ikusten dugu buru bil bat beltza zeit lodia bortitza eta ondoan bakarrik moztuan ez ongi iduridu ekilibro bat bakearekin. Esker Agustin gurekin bat eginik, zinez opari eder bat da zure presentzia, Titioren ondoan, zure sortetxeko zutabe batekin, artistak sortu du beste obra bat. Eta zu, unkitua izanik, poema bat idatzi duzu. Bi poetikaiek ezkondu dira, gustartu dira. Pentsatzen dut, idaztea eta zizelkatzea gauza bertsua dela nunbait. Erraten dira, hitzak zizelkatzen direla. Jadanik sumerioak, kuneiform moduan hartzen ziren idazten zizelkatuz. Eta ni gaineat animista naiz nunbait. Eta ematen naizelaik zerbaiten aintzinean, sentitzen dut edo mintzatzen dela gauza. Bat duela bere harima bat. Hor, nire etxeko zutabet bat zen, utzi ginuena txitxori, ari baizen orduan gara jartan, bere zizel obraren muntatzen. Eta gainerat eman zigun oparitzat, nahi horren burua zizelkaturik eta opari eder bat. Eta mintzazi nuen nahi hori eta zidan mila gauza bereziki txitxoz ere, txitxok biziarazten zulakotz. Da, Moskor ezberdinen ezkontzea edo uztartzea. Nik badut materiaren edo bestela ere grafiaren edo kontzeptuan Moskora, hitzen Moskora, musikaren Moskora, hori da, zizelkatzea da plazer hartzea ere lehenik. Ederki, ze hitz ederrak gure egunko emankizuna finitzeko, berriz ere mil esker larreko beraz etxeko eri, hemen aterpetu baikira, azken sekuentzia horren filmatzeko. Horrela bukatzen da egunko saioa, laster bat eginen dugulakoan nago noski, anartean untxa bizi, izan ongi, adio. Altziburuko ernaia edo zutabea. Duela aspaldi, zuaitz lerden nintzelarik, pena handia izan nuen. Sorien konzertu baten erdian, zeruaren barnetik ero jarazi nindutelarik. Egan zidaten, ernai bat izanen nintzela. Eta nire eginbidea beti aldi txartzer zitzaien, Altziburua etxearen teilatua, airean zintzilik atxikitzea izanen zela, hori izanen zela nire lana. Baina egun batez, Altziburua ere ustu zen eta kaskatu, ni ere erori nintzen, hauts edo errauts izaiteko. Baina ametsak ez dira lotan egoten. Hauken eraginez, bizkar ezur ahantzienak ere, berriz, zua estaturi ezke, eta ostoz ber bestitu. Asmakuntza batek ber zutitu arazi nau, eta aspaldi bezala orai
Sorien konzertuetan, ni naiz beren haize ufalaria.